hauetan hainbeste lagunek atxegin duguna zein da? Familia osoak barre egiteko ariketarik onen ma zein da? Lagun famatuek gure galderen txar duten erantzuna zein da? Gaueko ordutan dantza egiteko kokoa ematen diguna. Ordu txiki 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 txikitan kantuan dantzan eta berriketan. Ordu txiki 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 txikitan ETV baten larun bat hauetan. Ordu txiki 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 txikitan kantuan dantzan eta berriketan. Ordu txiki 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 txikitan ETV baten larun bat hauetan.